Xabier Lete euskal abeslari eta poeta joan zen azaroaren 4 larunbatean hil zen. Naiz eta Oiartzunen jaio, Urnietan igaro zituen bere azken egunak bere emaztea izan zenarekin, Lourdes Iriondorekin. Egun Leteren errautsak Urnietan Iriondoren ondoan deskantsatzen dute. San Miguel eliza jendez lepo zegoen Leteri azken agurra emateko. Elizkizuna Jose Maria Setien Donostiako gotzaina esan zenak ospatu zuen. Urnetako elizan Leteren familia, lagunak eta politika eta kultura munduko jende ugari gerturatu zen, euren doluminak eskaintzera. Besteak beste Blanca Urgel eta Isabel Zela hezkuntza kontseilariak, Lourdes Auzmendi Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburordea, Markel Olano diputatu nagusia eta Maria Jesus Aramburu kultur diputatua. Baita EAJko Joseba Egibar, Alalarko Jon Abril edo Amaika Bateko Josean Rekondo. Elizan ere Urnetako alkatea Mikel Izagirre eta Urnetako udaletxeko zinegotzi ugari zeuden. Lete hirurogeiko hamarkadan eman zen ezagutzera Ezdokamairu taldearekin. Bertan Mikel Laboak Leteren lagunmina edo Lourdes Iriondok ere parte hartu zuten. Grabazio propioetaz gain Lete kolaborazio ugari utzi zituen Iriondo berarekin edo Antxon Balberderekin, besteak beste. Poesiak atal berezia izan zuen bestetik abeslariaren bizitzan, bere azken lanak, egunsentiaren esku izoztuak, Euskadi Literatur saria lortu zuen. Askok bere azken agurra emana izan zioten Leteri, udaletxeak bere aldetik omenaldi gisa honakoa adierazi du. Xabier Lete Oiartzunen jaio eta aspaldiko urteetan Urretako herritar genuen edo betosan Urritan bizi zen. Zergatik, Xabier batez ere euskal herritarra zelako eta berak euskal kulturari egindako ekarpena unibertsala delako. Euskal Herritik mundura egindako ekarpena, guztion herritartzat genuen, bere hainbat ataletako lanak horrela esaten digulako, bere lanak ikuspegi horrekin eskaini zituelako. Urnetarrentzako nolanahi eta ere berezia izan da bere herritartasuna, ingurukoa, xumea eta atsegina. Urnetan bertan hainbat lan egin zuen antzerkigintzan, ikastolan, emanaldietan eta bar, ingurukoa genuen beraz guretzako min berezia da. Herriko gertakizunak bere egiten zituen eta bere ikuspuntu berezia adirazten zuen, beti apal, xume, baina urrunagoko ikuspuntu batetik begiratuta. Urnetak Xabierrekin zorra du, bere borondatez Xabierrek inoiz onartuko ez dukeena eta herriak inoiz kitatuko ez duena. Udalak beste behin herriaren eta herritarren alde lan egin eta bere esku dagoen guztia ingo du Xabierrekiko begirunea eta aitortza erakutsiko duten ekitaldiak bultzatu eta antolatzen laguntzeko. Hauxe da udal honek bere egiten duen konpromisoa. Josan Goikotxeak interpretatu zuen Errotazar Maitearekin agur esan zuen betirako Xabier Letek. Agur eta ore gure herrikidea zen Xabierri.